Seme alapa alapakaz, katasun txingorra bai. Barra barra antenak denak bera lonea. Denak gora dezobediteko zadera eta kalea. Mix! Berriz herri entzune entzi berriz. Egin herri da egin meleke lukleak. Ragamuffin kamarada ez daile lurbarik. Arrastu ezin. Ragamuffin kamarada zuaia tamar rebel banda. Hori! Bueno, Zuaia eta Marrebel banda gara, Bilbo aldetik, Bilbo ingurutik gatoz. Eta bueno, reggae, hip hop, ragamuffin jorratzen dugu. Jon Arenas eta neu, batu ginen behin joten pizka bat, aurreko taldean abesti batzuk, Herri Reflexioan taldeko abesti batzuk joten. Eta bueno, eta... Ba, hasi ginen pentsetan aber zelan egin algendun beste talderen bat. Eta bueno, aurreko taldean Herri Reflexionen zeuden kide batzuk ba apuntatu ziren be bai. Eta bueno, eta gero Gorka engainatu gendun pizkat eta ni bausan, ez? Eta jaso nuen urruren deia eta gogoz, oso gogotsu. Eta bueno, azken finean niretzako zen ametzetako bat, ez? Reggae banda bat osatzea eta oholtzara igotzea bandarekin, ba, ikaragarria niretzako. Eta gero pixkanaka, ba, hasi ginen Gorkan letra berriak ridin batzuen gainean jartzen. Eta bueno, gero hasi ginen bai osatzen gure abesti soak, ez? Bai ritmoa eta bai letrak eta hotxak. Eta bueno, azkenean moldatzen ari gara. Saiatzen ari gara reggae estilo gitxo gara desberdinetan mugitzen, nola bai? Baina bueno, gure estilo barruan, ez? Bizkate kaina moten eta gure realitatea letran isladatzen eta aldatu nahi dugun guzti hori zehatzen ari gara izlatzen horre abestietan, letretan, hori Gorkaren lanan. Bai, komposatzeko era, ba, gutxi gora bera da, nik abestiak idazten ditu ba, bueno, gitarrarekin, edo? Eta gero ba, bandara eramaten ditut, eta ja entzegu lokalean ba, osatzen dugu kanta osoa. Eta bueno, taren gabiz topera prestatzen urrengo hilabetetan aterako duen diskan abestiak pizkatu sotzen, arreglak egiten. Eta bueno, Roberto Sánchezen eramango ditugu grabatzera. Eta bueno, lehenengo bileratxoan nahiko positibo txat jo genuen. Bai, unkituta atera ginen, así que uste maitza ona izango dela. Sei kantu edo gutxi gora bera baditugu ja iaia prez. Eta hori, Alonark estudioan grabatuko ditugu. Roberto Sánchezen gidari itzapean, eta gogotxo. Bai, gero ere bai, ba, bueno, gure... Bai gure kontzertuetan eta bai gure ideia da beti jotzen dugun leku guztietan, ba, zonaldeko edo beste artista batzuk gonbidatzea nahi dugu gube bai, ba, gurekin, ba, pizkate errege mugimendua eta jijo mugimendua euskaraz bultzatzeko nola bait. Eta bueno, normalean pare bat edo hiru abeslari edo igotzen dugu kontzertuetan, eta jo, momentu oso ondo, eta bueno, gero haber hortik, ba, ez dakit disko honetarako, baina igual urrengo batzuetarako, holan, Euskal Herriko reggae mugimenduan dauzen
abeslarien horrez. Multimix bat edo egitea, igual, ondo legoke. Lan hori dagokigu, ez? Artista berriei ba, pizkat laguntza eskaini, rege euskalduna babestu, bultzatu eta horretan gaude, ez? Eta bueno, hemendik ba pizkat animatzea, ba gure sale sozialetan, Zuaia eta Marrebel banda, Instagramen, Facebooken. Eta bueno, jarretu gaitzazue eta albazue, ba agertu gure kontzertuetara. Eta hemendik beste zuen zer, gora euskal regea eta gora Zuaia eta Marrebel. Santa más cercana yo, tanto más reconocí cuando está sola. Hacía que no digo escuchar, vos estás sola. Para ti cuando quieras sea, vos estás sola. Tanto más preconomi cuando estás sola. Ya que no digo escuchar, vos estás sola. Una patica no quedarse a vos estás sola.